lab sindikatutik ikusten duguna da egon daitekeela iruzur orokor eta normalizatu bat praktika honen atzean. Hortaz, orain asko sobe ulertzen dugu sindikatuaren medikuaren aldetik egin duen eta jarri duen fokoa esklusibotasunean, ez? Beraiek ezabatu nahi dute, guk ikusten duguna da, ba emateko segurtasun juridiko bat orain arte urteetan egindako legearen aurkako praktika bati. Eta guri iruditzen zaigu hau oso larria dela eta bueno, gizarteak ikusi behar duela beraiek bilatzen dutena da beraie interes ekonomiko propioak albideratzea eta horrekin batera negozio pribatuak albideratzea eta horrekin aliketatekin gehien batzea. Horregatik gure ustez gobernuak ikertu behar du honen atzean zer dagoen eta horrekin batera lehentasuna eman behar dio zerbitzu publikoak indartzeari, langileon lan baldintzak indartzeari eta gizarteari begira eman behar zaion zerbitzua hobetzeko.